Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Ekainean, 729.000 gaualdi baina gehiago erregistratu ziren Euskadiko hoteletan. Hau da, iazko hilabete berean, baino 8,7% gehiago. Zifra horrek, sektorearen une ona islatzeaz gain, errekor historikoa markatzen du ekain baterako. Baina turismoa ez da soilik hasi. 2024an, ikerketa eta garapeneko gastua 5% handitu zen, 2.000 milioi eurotik gora. Gainera, jarduera horietan diharduten langileak 4,6% hasi ziren 2023arekin alderatuta. Industriaren arloan, prezioak 0,3% igo ziren urte artean ekainean. Kontsumo ondasunak nabarmendu ziren, 5,2% igoerarekin. Baina energiaren prezioak 7,4% jaitsi ziren. Hurrengora arte!